Pamabiak izateko 7 minutu faltan, Realak 1-2 galdu du anoetan Gironaren aurka, lehen mailako 16. jardunaldiko norgehiagoka eta honen bestez Sergio Francisco oraindik ere zuzentzen duen taldeak 3. porrota jarraian kateatu du ligan eta honen bestez Ames gaiztoak ez duela amaierarik esan genezake gogora ezagun, aurrekoan biek ala biek kopako konpromezuak ligako konpromezuak izan zituztela, batetik Realak Alavesen aurka bat eta huts galdu zuen, eta Elchen aurka galdu zuen Gironak 3 eta huts, beraz, bitaldeak, paperon bat egiteko derrigortasunean zeuden, batetik Reala logikoki bere zaleen aurrean, eta bestetik Gironak zulotik irteteko, eta horiek horrela, Sergio Francisco eta Michelek honako 11 hauen aldeko apustu egin dute Realak Remiro izan da tepean, 4-3-2ko sisteman, Aranburu jokatu du eskuine galetik, Sergio Gomezek ezkerre galetik, Zubeldia eta Jon Martin izan dira atzealdearen erdialdean, Zubeldia kapitain, Gorrotxategi jokatu du Euskarri moduan, barnekaldetik Brais Mendez eta Carlos Soler laguntzaile zituela, eta goian eskuinaldetik Takeku izan da, ezkerraldetik Barrenetxea eta puntan Gonzalo Guedes gogora ezagun, Realak ez daukala puntan erreferentzia nagusirik berreskuratuta, Umar Sadik bai, baina gutxitan kontatzen duarekin eta aurreko partidetan ere berekin kontatu izan duenean Nigeriako aurrelariak ez du behar bezala erantzun, eta horregatik gaur Gonzalo Guedesen aldeko apustu egin du aurrealdeko edozein postutan Portugalgo jokalaria baliagarria baita. Bestalde Michelek Gironaren aldetik 4-2-1-eko sistema ezarri du zelaian, Gatzaniga izan da atepean, atzealdean lauko lerroan Arnau kapitaina jokatu du eskuinaldetik, Alex Morenok ezkerraldetik, Blind eta Vitor Reis izan dira atzealdearen erdialdean, Bitzelek eta Iban Martinek osatu dute Euskarri bikoitza, Ounahi erdi puntantzela, eta goian eskuinaldetik Txigankov, ezkerretik Brian Hill, eta goian Banat izan dira epailea Ortizarias izan da, ez du aparteko eraginik izan partidaren garapenean, eta Reala oso ongi sartu da, norgehiagokan intentsitate altuarekin, goian ongi presionatuz, baloiak oldarkor lapurtuz, eta Girona nahiko galduta ikusten genuen, gainera atzealdean zuloak eta itokinak hasieratik nabaritu zaizkio Michelen taldeari, batez ere Realak 2 aukera garbi ez, baina 2 jaurtiketa izan dituelako, bat Takeku hori eskuinez zeruetara joan zaiona, eta bestea Guedesena apur bat behar bada alboratuta, baina zuzenean Gatzanigaren eskuetara joan dena, eta Realak ongi hasi du, jarrera onarekin, Girona ahalik eta atzeren sartzeko asmo horrekin, eta erabat erasora joateko planteamenduarekin. Eta naiz eta partidaren erdialdean 20. minututik aurrera edo apur bat Gironak ere partidaren ekimena hartu duen, esango dugu, gerora berriro ere Realak berreskuratu du ekimen hori, hain zuzen ere 35. minutuan, Igor Zubeldiaren pase luze batean, bai Vitor Reis eta bai Daily Blind erabat lekuz kanpo zeuden, ez zegoen jokoz kanpo Portugalgo aurrelaria, ondorioz baloia hartu, Daily Blindek ez du jarraitzerik izan, eta Gonzalo Guedesek Gatzanigaren aurrean maixuki sareratu du lehen gol hori erdiesteko, eta gol garrantzitsua izan da Realarentzat, batez ere hasieran erakutsitako joko onari jarraipen eman diolako. Ez du jokalari bakar bat ere desagertuta ikusi, denek parte hartu dute, behar bada desaktibatuena norbait esatearren Carlos Soler izan da, ez du behar bada beste norgehiagoka batzuetan eduki duen protagonismoa izan Valentziako zelai erdiko jokalariak, normalean aurreratuago jokatzen du, eta jokoa alde batera bestera zabaltzeko joera handiagoa izaten du, gaurkoan ez da alakorik gertatu, eta hala ere Reala bikaine aritu da, bai Kubo bai Barrene ikusi ditugu saiatzen behin eta berriro, eta azkenerako 35. minutuan iritsi da saria, baina nik uste Realak lehen zatian itxi beharra zeukala norgehiagoka, aukerak izan ditu horretarako, Gironak ere atzealdean aipatu dugu, itokin handiak zituela,
baina ez du baliatu, ez di horri ez nahikoa zuku atera, eta bigarren zatian bi taldeek aldaketa bana egin dute, biak hain zuzen ere erasoan izan dira. Batetik Realak Barrenetxeak kendu eta Jon Karrikaburu atera du, Ander Barrenetxeak partida ona egin du eta arazoren bat eduki beharra zeukan, derrigor, ikusiko dugu ea Realak zerbait esaten duen, agiri medikurik ateratzen duen, zerbait behintzat badakigun Barrenetxeari buruz Sergio Francisco prentxaurrekoan zeo zer aipatu duen edo, baina partida ona egiten ari zen, zuloak irekitzen, zuloak bilatzen, area zapaltzen, baina bigarren zatian aldatu egin du eta Jon Karrikaburuk ez du espero zen maila eman inondik inora ere. Erabat desagertuta ibili da Elizondoko aurrelaria, saiatu da baloiak jasoz, baloiak, baina ez du lortu. Gironako atzealdea erosoegi ibili da Karrikaburu zelaian zenetik eta bestetik Gironak Banat kendu eta Roka atera du, Banatek lehen zatian ez du gauza handirik egiteko betarik izan, Gironak ere apenas sortu baitu aukerarik erasoan, eta hori ikusita beste errekurso baten bila joan beharra zeukan Mitxelek, eta hori Joel Roka izan da. Bigarren zatian aldiz Reala apur bat kontserbadoreago ikusi du, eta badakigu askotan Reala bezalako taldei kontserbatzea kalteagarri egiten zaiela. Atzean sartu dira, Gironari utzi diote jokatzen, Brian Hill zulo gehixeagorekin ikusi dugu, gehiago aurrera egiten, zelai erdian ere erosoago ikusi ditugu baloia mugituz Bitzel eta Iban Martin, Txiganko Fenegalera ere baloi dezente joan dira, eta Realako ez du asmatu planteamentu horrekin, kontserbadoregi ikusi dute taldea, eta horri irtenbidea emateko edo esan dezagun aldaketa bikoitza egin du, kasu honetan Soler eta Guedes kendu eta Pablo Marin eta Zakarian atera ditu, gogoratuko dugu Guedes ezkerraldetik erasoan kokatu duela, Jon Karrikaburu aurrean erreferentzia moduan ipintzeko, eta Carlos Solerren ordez Pablo Marin atera da, esan dugu. Carlos Soler esan dugu gaurkoan nahiko desagertuta ibili da, apenas ukitu du baloirik, apenas eraman ahal izan du aurrera, Gorrotxategik esate baterako partida bikaina egin du batez ere lehen zatian, alde guztietan dagoen jokalaria da, eta Realarentzat oso baliagarria, naiz eta behar bada partidaren azken zatian behar bada unerik erabakigarrienean, eta Realak gehien behar zuenean pase batzuk utze egin dituen, hala eta guztiz ere partida bikaina egin du Eibarko euskarriak, eta aldiz Gonzalo Guedesek gola egin du, baina oroar parte hartzaile ere ikusi dut, eta hori behar du Realak Guedesekin. Azken finean, gaur bai puntan, erreferentzia moduan ezarri du, baina Realak 11 jokalarien presentzia behar du are azkanpo baloia behar bezala mugitzeko alde batetik bestera. Eta horretarako ezinbestekoa zen Guedesen errola, eta bikain ulertu du Portugalgo erasoko jokalariak, euren ordez Pablo Marin eta Zakarian atera dira, Zakarian kokatu da ezkerralde horretatik, badakigu ez dela berez postu horretako jokalaria, normalean barnekaldetik gehiago jokatu izan zuen batez ere Imanolekin, baina Sergiok normalean ezkerraldetik kokatzen du, baina ezkerraldetik barrura egiteko joera dauka, eta hori ere baliagarria da noski. Eta bestetik Pablo Marin, ez batak eta ez besteak ez dute eraginik izan partidan, ez dute gainera emaitza mantentzea lortu, ez da nahikoa izan hauen aldaketa, Iban Martin kendu eta Tomas Lemar ere atera du, erasora ezinbestean joan beharra zeukan Mitxelek, Iban Martinek bigarren zatien esan nuke partida hobea egin duela, zuloak eta izan dituenean eta Realeko jokalariak behar bada hainbeste aurrera egin ez dutenean, eta Tomas Lemar irten denean, aspaldian jokatu gabe zen Lemar, lesio larria izan zuen, Atletico Madrilen apenas kontatzen zuen Simeonerentzat, ondorioz Gironara joan zen, eta gaurkoan barnekalde horretatik partida ona egin duela esango nuke, Lemarrek, Gironari beste norabide bat eman dio, askoz erasokorrago, askoz eraginkorrago, eta paseak gehiago barnekaldea eta sakonean sartu zibili da Girona, Lemar sartu denetik, eta hori eskatzen zaio noski Lemarri,
Eta, bueno, pixkanaka Girona partidaren jaun eta jabe egiten hasi da, eta 76. Minutuan Realeko atzealdeak despiste handi xamar bat izan du, ondorioz Ounajik baloia hartu, Txigankofi eman eta Txigankofek berak bakarrik Igor Zubeldia naiz eta gainean zuen, banakoa ezarri du, Remirori txapela eginez, eta hau bai Realarentzat egoera kezkagarria zen, batez ere lehen zati ona egin baitu Donostiako taldeak, Gipuzkoako taldeak, eta bigarren zatian berriz ez du intentsitate hori mantentzea lortu. Eta horren ondorioz, Gironak jokoaren ekimena hartu, Reala pixkanaka atzean sartu da, inolako kontraerasorako asmori gabe eta jokoa apur bat lasaituz, behar bada azkartu behar zuenean, baina hauxe gertatu zaio, banakoa, Brais kendu eta Turrientes sartu da, Braisek partida ona egin du, bigarren zatian behar bada desagertu xago ibili da, lehen zatian esan nuke txukun aritu dela eta saiatuz behintzat, naiz eta eraginkortasun gutxirekin, eta Turrientesek ez du asmatu, bera ere une erabakigarri batean sartu da, baina ez erasoan eta ez defentsan ez du eraginkortasunik izan behasaingoak. Eta Brian Gil kendu eta Jaser Asprilla atera da. Brian Gilek, ikusten da, Brian Gil ez dela Eibarren Mendilibarrekin, edo Sevillako bere lehen etapa horretan aritu zen jokalari fresko hori, ez? Orain ere, jokalari azkarra da, izkin egiteko eta alboko marra bilatzeko gaitasun handia duena, baina, esan nuke Aranburu batez ere lehenengo zatian eroso ibili dela, bere aurrean, ez du apenas aukerarik sortu, eta, bigarren zati honetan, bai, sortu du, baina ez da nahikoa izan, eta ondorioz Asprilla atera du, eta Asprilla atera, eta handik 6 minutura, Txigankofen gola iritsi da, Alex Morenok, ze erraztasunekin. Benetan hemen Realaren atzealdeak sekulako akatsa egin du. Ezin da intentsitate hori eduki partidaren fase honetan, partida zegoen fase honetan, ezin da intentsitate hori eduki. Hanka gehiago sartu behar da, eta horiek ere badira egin batean entrenatzaileak eman beharreko aginduak, aizue mutilak partida ez du bukatu, eta hemen azkenera arte borrokan jarraitu behar diago, baina Realak ez du oina sartu behartzenean, ondorioz Alex Moreno eroso joan da Aranbururi hankartetik pasaz, Txigankofi ipini eta Txigankofek ere nahiko eroso horpoz bat eta bikoa egin du 84. Minutuan. Txistuak nagusia noetan, etzen giro, eta 84. Minutuan gainera, zer eta Sergio kendu eta haien atera du. Zure soluzioa partida bati buelta emateko ezkerregaleko jokalari bat ateratzea bada, defentsakoa ez dakit hori soluzio onena den. Sergio kendu du, Sergio ez du behar bada beste partida batzuetako sakontasun hori eduki, Kataluniako jokalariak, ez da apenas alboko marrara ere iritsi, gaur Barrenetxeak horretan eragin gehiago eduki du, eta haien atera denean, noski honek ere erasora jo beharra zeuka, baina eraginkortasunik gabe egin du. Minutuak aurrera, Realak ez du erreakzionaritzerik izan, Txigankov kendu Solis atera du, Txigankofek partida bikaina jokatu du, bat eta bikoa berak egin du, arkatu banakoa eta bat eta bikoa, hau da, bi gol sartu ditu Txigankofe gaur, jaun eta jabe, Gironan, gainera bigarren zatian ere arriskua sortuz, eta partida 84. Amaitu da, hortxe jaudu azken txistua Ortizariasek, azken txistu, Arauzko azken txistuak anoetan jarraitu baitu. Anoetan jarraitu dute txistuek, jendea oso haserre, taldeak batez ere bigarren zatian erakutsitako irudiarekin, eta hemen badakigu, lehenengo arduraduna nire ustez behintzat zuzendaritza da, presidentea bera eta kirol zuzendaria, baina aulkian aginduak ematen dituena Sergio Francisco da.
Eta garai honetarako, Asier Garitano, Santo Tomas egun batean bota zuten, iruditzen zait, Sergio Francisco apur bat lehenago botako dutela, eta Realak beste norabide bat hartu beharra dauka, bazirudien derbia irabazi ostean pixkanaka gauza zuzenduko zirela, baina ez da ez zuzentzea bakarrik. Ez du punturik lortu azken 3 jardunaldietan, eta ondorioz dinamika oso negatiboan sartuta da. Beraz, hurrengo orduetan adi egon beharko dugu, ez dut baztertzen bihar beste bideo bat grabatu behar izatea, ikusiko dugu, ea zer gertatzen den hurrengo orduetan. Gogoratu, Realak 1, Gironak 2 anoetan.